Garbi jatea dugu osasun garria. Baina nik hori gutxi iten den ordia. Naiz betik aza eraten badete garria. Azukreta azalakatik eagarria. Baina medikuak osasun arrazoiak direla eta dietan jarri zaigu. Etxera iritsi zara afaltzeko eta ensala besterik ez duzu. Medikuak osasun arrazoak direla eta baina dietan jarri du. Etxera iritsi da afaltzeko eta ensala besterik ez duzu. Mediku jaunak orain jarri dit aldan dieta okerrena, letxua, tomate, belar zikina, da plateran dagoena. Garai batean nibi beti mintzan bazkaia jaten aurre, baina berriz horrelakoak jarri ezkero urrena. Seguru asko nizango naiz maitik aldeiten azkena. Seguru asko nizango naiz maitik aldeiten azkena. Aktore izatea askoren ametsa. Fani aktore izatea horren naokesa. Hilabeteak pasa dituzu ikastolako festarako antzerkia prestatzen. Iritsi da hasteko ordua eta zure gurasoak oraindik ez dira aretora iritsi. Elisabete hilabeteak daramatza ikastolako festarako antzerkia prestatzen. Iritsi da hasteko ordua eta bere gurasoak oraindik ez dira aretora iritsi. Hori denok
Naturari ez suai